Hauteskunde eguna orokorrean ondo joan da, gutxi falta da bukatzeko. Udaletik hartutako segurtasun neurri gehigarriak orokorrean jendeari segurtasun eta babes sentsazioa eman diote, eskertuta agertu dira. Azkenean benetan eskertzen da edozein sentsibilitate eta ideologia ezberdinetako herritarrek ere eskertzea gaur egindako esfortzua. Helburua horixe izan da, edozein bozka egin nahi duen herritar guztiak bermatuta izatea bere eskubidea, seguru sentitzea, eta zentzu horretan pozik, konforme eta zain ea eguna joan dan bezain ondo amaitzen den. Orokorrean, lanketa garrantzitsua egin dugu herritarrei babes eta segurtasun mezu bat helarazteko. Uste dugu mezu hori jaso dela, herritarrak lasai eta konfidantza zurbildu dira, neurri guztiak bermatuta zituztela bazekitelako, eta uste dugu hori ere erabakigarria izan dela benetan emaitzak, parte hartze emaitzak, orokorrean Gipuzkoan eta EAEn ematen direnaren antzekoak edo altuagoak izateko, aurreikusita zegoenean printzipioz baxuagoak izatea.